Akaso, ganden egunetako batean, aurreko egunen batean, ikusiko zenuten, hasierako errituala, guk ipuinak hasteko erabiltzen duguna. Ba orain, erakutsiko dizuegu, kontaketak ixteko, erabiltzen dugun errituala. Beti erraten diegu, gure ipuinak entzun dituztenei, zergatik aritzen garen iradita biok ipuinak kontatzen. Eta zuek ez balin badakizue, erranen dizuegu. Begira, gu kontalariak gara, aintzinetik, aurretik, gure etxetan, eskolan, eta kalean, historioa kontatu zizkigutelako. Eta hala aukera eduki dugu, ipuin horiek berriz ere kontatzeko. Eta guk nahi dugu, zuek gauza bera egitea. Gustatzen zaizkizuen ipuinak, bihotzean gorde, eta maite dituzuenei kontatzea. Beraz, horretarako, ipuina gordetzeko formula erakutsiko dizuegu. Prest zaudete? Eskuak gora. Eta errepikatuko dugu. Hartu hartu ipuinak. Hartu hartu ipuinak. Ta gorde bihotzean. Ta gorde bihotzean. Bertan egon daitezen. Bertan egon daitezen. Lotara joaten garenean. Lotara joaten garenean. Muxu bat, bertze bat, eta potolo potolo bat. Uhu!